Kaixo! Bueno, bueltan gara bigarren challengearekin. Eta gaurkoan goazten buruzko 10 galderari erantzun beharko diegu. Beraz, aurrera! pelikula. Ja, azten gara, beti bezala niri. Itxoin! Baina, pelikula edo telesaila? Erantzun. Ez teki 2007. 2007. Zarka. ETV bat. ITV. Hain erresa? ITV berez ez, ETV bat. Eta primeranen, eta Makusin, eta YouTube. Eta ETV nahieran. Baina ez da intro bat. Ez, nik altxatu nire lehenengo. Goazten. Nola ez? Introak ez du balio? Baina autobusen Altxatu nire lehenengo. Amets bat, esango nuke. Ilargia, kentzatu ez? Ez, autobusekoa ez Ez da. que estáis dejando Da. pasillokoa da, no? Ez. Mira, Da. pelikula hone. Basa piztia, que era la orkezpenean. Hori klasean ez, izan zen ez? Gugarelako basapiztiak. Kaka gisa. EH sukarrai nintzen pentsatzen basapiztiak, karo basapiztiak. Listo, tira bez. Loro. Loro bat. Txoritxoak. Eta egia da. Hori da. Iru. Lau. Kriston. Irukua. Aia. Fin. Lau. Maitane. Oier. Susan. Amaia. Amaia da. Zuri nama. Bai. Eta zuzen. Claro, bai. Iru dira. Naiz dutako duzu challenge hau. Beraientzako lau. Entonces, mira, ni esker pentsatu duzu? Joder. Bai, pentsatu eta atzetik horre. Ai, badaki. Pertsonaia. Pertsonaia. Karo. Maria Redondo. Zuri. Zuzen ez, Zutesa. da edo zuzen edo zuri. Oso erresa da hori. Zuzen zenbat pelikula lehenengo denboraldia, 3 lau. Ez, Zupesa mat... Zuri. Bai, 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 zuzen esan ez zuzen bostean ja etzeon, uste dut. Baina eske pelikula me egon zan. Bai, baina pelikula izan zen bat. Nik atxatu lehenengo. Pertsonaiak. Pertsonaiak, Pertsonaiak, Aitana. berdina esan berdura, Aitana eta Pola. Nerea eta Maria. Ez. Dekane, ez, Aiora. Ez dakit. Wow. Ainara. Miriam. Arekin Esate hasten da. dituzunen esango dizut, claro, baina. Arekin hasten da. Pista. Iratxe? Berekin hasten da. Bosko. Blanca. Erekin hasten da, Eider. Desenara. Eli. Aitz, Esti. Eri da. esti esan dut. Time out, time out. Temporada, ez? Aizea eta Helene? Elena Toma! Aizea banek izan. Kauen. Lene. Lene. Lene izen politia. Bai, baina... Baten sartzen dira zortzinaka, no? Ez, nik atxatu lehenengo. Nik ere bai. Behatzi esango nuke. Ez, gehiago. Gehiago dia, ez? Ez diakuten bi. Ez, hori bat. Venga. Hogei. Amabi. Amase. Mesortzi. Ez, amabost, barkatu. Amabost? Astu naiz. Amabost esan denik, nik gero esan dut. Amabost. Amabost, nik gero. Amabos. Ai, Ai! Venga ya! ¡Sí, putra! T. Urko. Bada urko? Txoin, urko. Vale. A. A. Zein
Zeintzuk Ez ez dago diren... Ze seguro, unas naia eta... Se Zein beste? Hasta nerea nominatuta dago, tío, osea... Aizue, azaldu. Mesedez, A nerea. ver. B edo D. A ver, esan be, mesedez, bere. A ver, Nik Hectorrena, Hector izena basakabin ez du Ba, peratzen. Enrique bai. Enrique. Zara be, bai. D. D, bai. Bai, ba, A. Nik Hector, esan Nik dut. Hector taldea. Nika esango. Rike. Zein da Enrique? Es que, claro, Enrique, baina Héctor zein Nik bentzat... Nik altxatu. Kontatu. Esto bolixo kalkulegia. Hombre, claro, bai ez balio du. Aurtengoa kontatzute? Ez? Egun da bost. Ez gehiago. Ja? Ez lehenengo kizaten zian 12 kapitulo eta 13 kapitulo. Bai. Ja, me Eta demoraldi bat egon zan txikigua baita. 105. 100. Txaron. Da, 3. Atalak, Eungarren atala bizi izan dugu. 107. Bai. Gu grabatu dugu Ez, ez. 100. atala, de hecho. Bai? Bai. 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 Orduan Hori guazen egun da, amaren. 90. Egun da iru. Egun da hogeita mami. Ala, egun da amar. Bai. Bai. Etxe hone, 100 zenbat? Egun da iru. 90? 95. 105? Egun da iru. Ba, nik egun da... 99. Egun da behatzi. Egun da magos, nik. Ya está. Ze? Ala. Egun da sei? Os... 107 esan dut! Ez, izu edo laro gaita bost, kontatu beste metxona bat, Oso ongi. Gora Oye, Nafarroa. aurreko hau ez azaldu behar da. Eta gora zautza. Hau pasautza, hau pasautza. Bueno, bukatu da. Hau izan da gure bigarren erronka. Bai, eta askogatik irabazi dizu gainera, Ander. Bueno, hortxe, Badakizue, bideo berezi gehiago ikusteko, goazeneko APP-a, eta gure eduki gehiago izan nahi baduzue, jarraitu sare sozialetan. Hoi da, aur. Agur. Nole. Esto balio honek. Ez. Baldar J. Baldar, Enrique eta Jota. Baldarra, bai, nau bati, Vale. Baitu que freska. Zotze zebe zulertzen, tío. Oso politxa eta freskoa. Bai, Erronka bat. Challenge, bai, bai. Erronka. Intro bezala politxa dago, bai. Ya está, bai. Erronka bat, 11 galdera, guazen iburuz. Nerea, non zaude?